matematikan zatikiak lantzen ari gara. Hobeto lertzeko zatikien liburua sortu dugu. Zatikien liburua! Denekos bat zenbakia iruditatu dugu. Horri bat moztu dugu erditu. Erdia egin dugu. Eta horrela, erdia probatu dugu horri oso bat. Ondoren, folio berde bat hartu dugu eta hiru zatitan moztu dugu. Horrela, konprobatu dugu erena, gehi erena, bat dela. Ondoren folio de araña bat hartu dugu eta lau zatita moztu dugu. Horrela probatu dugu laurdena, bat egiten. Ondoren paper urdina hartu dugu. En sortzi zatiak moztu dugu. Horrela probatu dugu. Bat sortziren, gehi bat egiten dute.